Gaur bildu gara kontzentrazioan Begoñako igogailuaren itziera salatzeko eta honekin bat eskatzen dugu Bilboko udaletzearen esku gelditzea igogailu hau eta ondoren doakoa izatea. Orduan zerbitzua mantenduko litzateke eta Bilboko beste igogailuak modura doako zerbitzu bat emongo luke. Gaur egun 1100 pertsona inguru dijoazte edo erabiltzen dabe zerbitzu hau eta mantentzea garrantzitsua iruditzen zaigu. 2.863 sinadura bildu genituen itziera honen aurka eta Begoñako plataformak lortu zituen eta sinadura hauen ostean udaletzeari aurkeztu ostean ahuntzak esan zuen igogailu hau ezagola haien esku. Idatzian esaten genuen bezala, gu eskatzen bai dugu Eusko Jaurlaritzaren esku dagoen igogailua udaletzearen esku gelditzea. Eta beraiek eskua garbitu dituzte eta momentuz eukidegun erantzun ofizial bakarra izan da haien eskuetan ez dagoela, beraz haiek ez daukatela honen erantzun kizunik. Baina badakigu dela bi ordu albistetan agertu dela edo telebistan medioetan agertu dela udalak esanez Eusko Jaurlaritzarekin elkarrizketan hasiko direla gai honen inguruan eta naiz eta ustailaren 8an itziera igogailua itzi egingo du baino nahi dabela zerbitzu hau mantentzea. Haien erantzun ofiziala honen inguruan oraindikan ez dugu jaso eta horren zain dago gaude zerbitzu hau mantentzeko.